Minutu batean gaurko partidaren laburpena 11 partida batera jokatzen ari diren joko zelaian, ELA sindikatuak ertzaintzaren auzian antisindikaltzat jo ditu azken egunotako mugimenduak eta ardura egotzi Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSeri urte guztiotan ertzaintza korporatibo ez euskaldun eta ez demokratikoa sustatzeagatik. Bi bitartean demokraziaren festan segitzen dugu edo erresakan hobeto esan da, Maialen Iriartek Alderdi Popularra kanpo utzita, batasuneko gobernu bat osatu nahi du Gipuzkoan, ez du uste halako urratsik egongo denik, baina izue proposamena mai gainean egon badago, ea zer dioten gainerakoek, eta hori bitartean Alderdi Popularrak zokoan utzi nahi duten Alderdi Popular horrek araban nahi ditu, bai Laguardia eta Labastida, bestela nota hartuko dutela, esan du Iturgaitz jaunak, ezaztu, bodegen nauzia tartean dela. Eta denbora amatzen ari zaigun honetan, Nafarroa, Iruña, San Ferminak zer demontre gertatuko ote da, UEFA ere osasuna ikertzen hasia da, utziko ote diote bertsoa botatzen Arrasateri datorren uztailaren 6an ikusteke, kolpez kolpe. ¡Gora San Fermín! Urduri, oso urduri dago, gaurko gure gonbidatu Izarra ez baitaki geldirik egoten. Azakien non sartu nahi zen egia esan, baino. Wow. A ber, musika beltza deitzen zaio, baina gaur egun txuri askok abesten duten musika beltza. Azkenean, kontuan hartuta azteko roka ere musika beltza dela, oza. Ni txikitatik abestu dut, etxean, eta abesten nituen estiloak bai ziren musika beltzetik edo souletik. Osa, nik etxean abesten nun Whitney Houston eta Aretha Franklin. Benetan Lier jarraitzen duenak eta Lierren nere profila ulertzen duenak ulertu behar du, hau. Bere proiektua sortu da azkenean behar batetik, ez? Garaia zelako nere bizitzan horrelako musikara itzultzeko. Entzun duzu, bere musika proiektu berria eskuartean duena eta aste honetan dagoeneko estreineko badakizue gaur egun bideoklipak dira, abesti bideoklip aurrerapenak, sare sozialetan oraindik ez duzuela arakatu, zeren zai zaudete? Zerua irabazi, kainak behatzi. Gaur egun orokortasun batean lantzen dugu pantailetan euskarak duen erronka, iruditzen zaigulako gizarteari orokorrean eragiten diola, hizkuntza ohituretan eragiten duela, kontsumitzen dugunak. Gure helburua azken finean da jendea kontzientziatzea, euskeraz bizitzea, pantailetan ere euskeraz bizitzeko hautua egin dezala jendeak, eta bigarren helburua litzateke erakundeak interpelatzea, erakundei dei egitea, gaur egun pantailetan euskarak bizi duen diskriminazio egoeraren aurrean neurriak hartu ditzaten. Hamarnaka eduki, izan dokumentalak, izan musikari dagozkion ikusentzunezko eta zuzenekoak, edota bestelako
Entretenimendu saioak baita ere, noski baietz guztion artean lortuko dugulako, pantailak handiak txikiak, sakelekoak izan daitezela denak, euskaraz bizitzeko tresna adituak bazabiltzate honetan, beraz, mesedez, entzun, honetan badakiten hauei, erakunde publikoetako goi-kargu horiek, eta bide batez, izue, edabideok ere behar dugula sosa publiko gehiago, guzti hau eusteko. Ales, eskerrik asko geuran izategatik gaur. Eskerrik asko zuei. Eta izango du berri gehiagorik, izan ere, zuekin bat eginda, bide berean ere bagoazelako. Urte osoan ospatzen dira Sanferminak Iruñean, oraingo honetan, ekainaren 6ko azken eskailera hori izan da, Iruñeko Aldezaharreko kaleak astindu dituena, baina politikoki astinduta segitzen du bai Nafarroako hiriburuak eta Nafarroak oro har Euskal Herriak hori da gure bizimodua, zenbat galdera. ¡Gora San Fermín! Txupinazoaren irudi horiek ikusi besterik ez, osasuna ikerketapean, zer gertatuko ote da denetik, eskerrak Iruñe astitz, dugula astero gurekin, kolpez kolpe handenatik ate tarte honetan, Iruñe, nondik has gaitezke? Jagobismoa garaile atera ondoren, orain UEFA ere aurka jarriko ote zaie, ikerketa zabaldu diote osasunari, Europan jokatzeko aukera hori kolokan egongo ote da, beste hainbat futbol talderi ez dietek gauza bere egin. Badirudi, akaso baten bati, ez zaiola gustatu, Sanferminetako txupinazo horren ez dakit, jaurtik eta ardura hori izatea osasunak edo ez dakit, alako talde xume batek alako lorpenak izatea, ze montra gertatzen ari da Iruña. Ez dakigu, jaurtik eta txupinazoaren jaurtik eta tartean egongo den edo ez, baina bai badirudi baten bati edo baten bat baino gehiagori ez zaiola gustatu osasunak olako lorpena lortza eta Europarako salto hori egitea, azkenean talde edo klub xume batentzat hartzen dute askok, eta orduan badirudi saiatzen direla harriak botatzen, ez? Zer gertatuko da? Txupinazoa ere hor daukagu nork botako du. Karo, esan duzu, gauza asko ditugu hitz egiteko, gauza asko daude tartean eta eskedenak loturik daude. Ze txupinazarekin, karo, nork botako du, osasunako nork botako du. Azteko, nork aukeratu du osasunak txupinazoa botatzea, maila alkateak. Jarduneko alkateak hori da? Hori da, baina uztailaren 6an bera ez da egongo. Egon daiteke bere alderdiko Kristina Ibarrola edo egon daiteke akaso Joseba Asiron. Bai, edo Koldo Martínez gure lagunak, bere burua ere aurkeztu du, bere ez ezagun ahaztu karta hori. Gero itzengo dugu, ze hori ere badaukagu gure hitz egiteko zerrendan, baina nik jakin berri dut aurrekoan Euskadi Irratian entzun nuen hautagaitza berri bat. Oraindik indarrean dagoena. Baina, aurrera egingo dugu, esan dugun bezala, nik uste dut ere txupinazoa nork botako duen ere hor badagoela saltza, ze dependituko du edo izango da, alkatearen arabera. Ze zuek pentsatzen duzuek Jagobak botako duela edo Jagobari botatzen utziko diotela Kristina Ibarrola baldin badago alkate? Hor, aukera ezberdinak aurreikus ditzakegu, ezta? Eszenatoki ezberdinak guazen aztertzera, zeu, azterketa politiko sakona da, koete edo txupin hori jaurtitzeko momentuarena. Egia da, horre, balkoi nagusi horretan, udal ordezkariak, urte batzutan gainera ikamikak ez dira falta izan, ikurrak, ikurriñak eta beste, tira. Azterketa hau ala ere, enfoke zehatz honetara eraman da. Ibarrola alkate baldin bada, nola aurre ikusten duzu? Berak jaurtiko duela, bere buruak koetarekin batera gora joatzi? Errexena izango zen kapitainak botatzea, ez? Horrela ez da inor gustitzen, baina hor egon da presidentearen, klubaren presidentearen, Subizaren elkarrizketa bat, non bere burua
proposatzen zuen, txupinazoa edo koetea botatzeko Zergatik ez? hautagai moduan, ez? Hemen ere hautagaitza kontua betetan dago, arrazoi guztia duzu Irune. Zaila da, dena bereizita ezin da jarraitu. Beste aukera bat? Claro, nik ulertzen dut Joseba Siron egonda, edo ezkerreko mugimendu eta euskal zaleak botako lukeena izatea Jagoba eta kapitaina. Edo Jagoba eta beste jokalariren bat, agian futbola utziko duena aurten, edo ikusiko da, ez? Eta bertsoren bat botako aldu, hori ikusiko dugu, lehenengo alkatetzan nor dagoen ikusita, eta gero jakinda ea nor izango den, zorte hori izango duena, ze azkenean privilegio bat da San Ferminei hasiera emango dien koete horri zu ematea. Beraz, gure ekinielak, Ibarrola, Upeneko eskuineko alkatea, Maia alkatearen lekuko hartuko duen horrek alkatetza badu, Txupina akaso berak gorteko duela, naiz eta Osasunako jokalari batzuk alboan izan, eta aldiz, nork utziko lioke Jago Arrasatari bertsoa kantatzen, Udaletxe plaza eta Mundu Zabalaren aurrean, uste dugu, hasieron batek utziko liokela, Koldo Martinez batek ere pentsatzen dugu. Bueno, akaso, Koldoren kasuan berak botan nahiko luke bertsoa, ezta? Hor, salto egiten dugu, Iruñeko udaleko negoziaketetara, eta, badakizue, Joseba Sironek argi utzi zuela, bera hautagaitza aurkeztuko zuela, ezkerraldeko eta aldaketa horretarako zerrenda bozkatuena izateagatik, hor genuen ere, hor daukagu Elma Saiz ere bere burua proposatzen, eta aranon nik aurrekoan esan nuen bezala Koldo Martinezek bere burua aurkeztu zuen, baina nik hemen esan nuen bazirudiela pixkat iten zuela por el meme, ez? Osa, pixkat, hemen denak aurkezten zarete, ni ere, no? Eta ze pasa da? Aurrekoan, batuz direla PSN eta gero bai, eta orain PSNek esaten du. Agian Koldo Martinez egin dezakegu, eta, claro, ze pasatu da, gero baik esan du. Hemen, eseri behar gara, lau indarrak, EH Bildu dela bozkatuena, eta hori izango litzatekena, logikoena alkatetza lortzea, PSN gero bai, eta zurekin Podemos. Eta orduan, hor ikusiko dugu zer gertatzen den, baina, kine, eta ikusentzuleak. Ikusita hemen, jende guztiak bere burua aurkezten duela, nik neure burua aurkezten dut, etorkizunek Nafarroako erregina izango naizenez, eta ikusita Nafarroako historian lehenengo izan zela Iruñeko erresuma eta gero Nafarroako erresuma, Iruñeko alkate erregina izateko. Bai, egia esan da, baten batek esango luke ez, horretarako jaioa izena hasieratik ere behar bezala ezarrita. Iruñe, ondo aipatu duzun bezala, hemen hautagaitza guztiak aurkeztu daitezke. Iruñe Astitzek bere aurkeztu berri du, kolpez kolpen, antenatik aten, badakizu, halakoetan gure bozka izango zenukela. Zu alkate izan da, akaso Txupina Osasunako emakumezkoen taldeari utziko zenioke jaurtitzen zer iruditzen proposamen hau? Noski. Hori argita garbi, jarraitu berko baldin. Osasunak Txupinazoa botatzea, argita garbi. Eta, bestela, nik errekuperatuko nuke bozkaketa. Tira, hala ere, Erreinuko buru ikusten zaitugun honetan, gauzak akaso honezkero garbiago ikusiko dituzu. Iruñean esan dugu, San Ferminekin eten egiten dela, Nafarroa gelditu egiten da, baina aurten inoiz baina biziago etorreko dira kontuak, pentsatzen dugu, uztailaren 6-rako guztiek etxeko lanak eginda nahi izango dituztela, beraz gure alde, aurri buruz ere gauza zehatzak aurreratzen joateko aukera hori. Edo nola ere, Iruñeko erresumaren hiriburu horretatik nola ikusten da parlamentua. Segia da, ezin dela bereiztu hau guztia. Gaur ikusi dugu, besteak beste, Enrique Maia Iruñeko alkate
jardunekoa, Txibite lehendakariarekin parlamentuan, Espartza alderdikidearekin batera, gogora dezagun, erregionalista eskuindar hauek, nolabaiteko alderdiaren alde edo talde tradizionalena edo ordezkatzen dutela. Zer nahiko ote dute Txibiteren gandik? Ze Txibitek honezkero aurrea akordioa badu, Euskal Herria Bilduri ez ikuseren egin, naiz eta bere beharra izaten duen, bere kontu guztiak aurrera ateratzeko, bai Geroa Bairekin eta baita zurekin Nafarroa Podemosekin honezkero aurre akordio badu. Zertara joan da PSN parlamentura, ze UPNek berak eskatu du bilkura hori Txibiterekin. Maia, Txibite, Espartza, triangulo horretatik zerbait atera daiteke, zerbait espero dezakegu? Ulertu behar dugu eta testuinguruan jarri behar dugu orain uztailaren 24ean hauteskundeak daudela, orduan ere hor jokatzen da publikoki ze agertzen den eta nola jokatzen den. Alde horretatik, aipatu duzun bezala, ekine aurre akordio bat dago, Geroa Bai eta PSNren inguruan atzo gaualdean irakurri nuen elkarrekin zurekin Nafarroak barkatu. Zurekin Nafarroa Podemos ez dago erraza. Bai, ilegalizazio garaiak egorak hartze dituzte alako izanik bai. Esan? Aldiak pixkat galdetu duela, ojo, eta ni non nago. Ze, klaro, hor Geroa Baik eta PSNek negoziatu dutena izan da, bale. Geroa Baik PSNeri buzka emango dio eta babestuko da eta gobernuan sartuko da Txibite presidente dela, baina parlamentuko presidentea Geroa Baikoa izatea. Eskatu du Geroa Bai alderdiak, ikusiko dugu ea ualde parlamentuko presidente izaten jarraitzen duen edo aldaketarik dagoen. Eta UPNren kasua, pixkat egin behar dute, hementxe gaude, ez zaie asko entzun. Osea, orokorrean nahiko segundo edo bigarren planu batean ari dira pasatzen eta orduan kontuan izan, esan dudan bezala, Espainiar estatuko hauteskundeak daudela, eskuinak tentsionatuko duela, bereziki Iruñan aipatu duzu uztailaren 6irako dena itxita utzi nahiko dutela, egia da hemen uztailaren 3-4 da mundua bukatzen da. Baina egia da, kontuan izan behar dugu uztailaren 7an hasten dela kanpaina. Eta hor ikusi beharko dugu San Fermietan nola, San Fermietako testuinguru hori nola erabiltzen dute bai ezkerreko alderdiek zein eskuinekoek, eta azken honetan, eta pixkatia sartuz San Ferminen gaian ja gertu ditugulako, ikusi beharko dugu noraino tentsionatzeko kapaz diren, ez? Hor ditugu Txupinazoa, Riaurriaua eta uztailaren 7ko prozesioak, beste urteetan erabili izan dutena mediatikoki soinua sortzeko eta soinua ateratzeko, aurten ez da faltatuko, baina kontua da ze mailatara arte, ez igoko duten tentsio hori. Aktualitate bizi izango dugu uztaila osoan zehar, abuztuan zer esanik ez, hauteskunden edo ia 18 de julio hori behin pasata, oraindik ere izango delako, hemen kate luzea. San Ferminak aipatu dituzula, ze orain arte ez ditugu apenas aipatu ere egin, eta ikusten zaitut, festaren erregina ere izendatu zaitzakegu, edo Nafarroako erregina 4.0, 5.0 ere, bai? Iruñe, zer nola datoz San Ferminak, ze alkatetzan zein ote dagoen hiria gobernatzen, halako San Ferminak izaten dira ere, egin batean. Zein da aurreikuspena, kultur konsumoari begira, herritartasun horretatik? Bueno, kontuan izan behar dugu aurreko legegintzaldian, Jesus nola gauden gaur ekine, EH Bildu aldaketaren gobernua zegoenean Iruñeko udalean ginduan, oso partaidetza esparru handiak eta zabalak sortu zituztela horrelako ekimenak prestatzera bidean, eta horren baitan San Ferminetako maila garrantzi bizia izan zuen, maila alkatetza lortu zuenetik etengabe eskatu izan zaiona maila hau konbokatzea urte osoan zehar, eta kasi 2 hilabete San Ferminak gauzatu baino, 2 hilabete lehenago jaso izan dituzte
maila osatzeko deia ez, ja dena antolatuta dagoenean, antolatuta eta itxita, eta horrela gainera utzi du mailak eta bere udaltaldeak ez, aurtengo San Ferminetako egitaragua, nik suposatzen dut ez pasatzeko aurreko aldaketa eman zenean gertatu zena ez, azkenean EH Bildu sartu zen eta hainbat aldaketa egin izan zituen herritarren eskaerei eta beharrei gehiago hurbilduz. Eta, klaro, honetan txupinazoan nork botako duen esatearekin batera ere aipatu izan dituzte, zer nolako aldaketak egin dituzten. Adibidez, niretzat oso esanguratsua izan da, pasatu dituztela kontzertu handiak Foruen plazatik Gaztelu plazara. Gaztelu plazan gogoratu aurreko urtean, Maiaren kriston ideia marabillosa izan zela, bertan txosna moduko batzuk jartzean non, Iruñeko tabernek aukera zuten apuntatzeko, eta hor ez dakit nolako aukerak eta egin zuten nork kudatuko lukeen txosna edo kaseta bakoitza. Gero horrekin egon ziren polemika guztiak. Apirileko feriaren eredua edo eramana izan zuen Maia alkateak, ezta? Gaztelu plazara, itxura guzti hori zeukan, baina arrakasta gutxi izan zuena. Edo nola ere, zuk nola ikusten duzu, kontzertu handi horiek Foruen plazatik Gaztelu plazara ekartzea hori, zeia da Foruen plazak baduela personalidade handiko plaza dela, ez direla bakarrik kontzertuak, dantzarien egunean ere bertan egiten da, ez? Pixka bat ikurrinaren baitako dantzari guztien biltzartxoa, ezagit badira beste momentu interesgarri batzuk Foruen plazan egiten direnak, eta kaso Maia alkateak gogoko izan ez dituenak, edo? Hortik etorria kontua. Gainera hor jarri digun Foruen plaza ondoan jarri duen Nafarroako kriston bandera horrekin, ezakit zergatikan ez dituen mantentzen hor kontzertuak, izan ere oso egitura aproposa dauka kontzertuak ikusteko, zutik egon nahi baldin bazaude edo eserita edo etzan da, ez? Ezagutzen ez duenak, halako belardia badu, eta belardian anfiteatro natural bat edo esan genezake, eta adin guztietako, ez? Eta dena alde zarrean pilatuta izan barrean pixka bat irira zabaltzeko aukerari, ez da? Hori, gainera kontuan hartuta aurreko urtean kaseten kontu honekin kexa asko jaso zituen, ez? Agian bere alderdia buzkatzen dituzten hoiengatik, ze, klaro, normalean bigarren enxantxa edo Carlos Hirugarren etorbidean nahiko inpoluto nahiko garbi egoten da, eta ze pasatzen da, hainbeste jende pilatzean Gaztelu plazan, ikusten zela zikinkeri pilo bat ere Carlos Hirugarrenan barna, jendeak pixa egiten Carlos Hirugarreneko portaletan, eta claro, hori ez, baina... Pentsatzen dugu halako kexa hiritarrak beti egoten direla, edo nola ere, aurten, beraz, nola geratzen dira kontuak. Gaztelu plazan ez da izango iazko feria de abril delakorik, aldiz, kontzertuak Foruen enparantzatik ara eramateak. Zer eragin dezake honek, akaso... Zango da erdizka. Ze pare bat kaseta horietako bai jarriko dituela, baina kudeatuko du enpresa batek, okerez banago. Hau ez hartu pintzekin nor kudeatuko duen kaseta horiek, pasatu dituzte kontzertu handiak Gaztelu plazara, Foru plaza usten dute pixkat desangelatua. Foru plazan ere egiten zela gaztegunea pasatu dute baluarteren espazio horretara, ez dela bat ere aproposa. Eta orduan ikusi beharko dugu. Txosnak jartzeko gunea ere proposatu zuten, baina ez oso aproposa, eta de hecho kolektiboak ere kexu izan dira horretaz, proposatu dute eurak kontuan hartu izan gabe, orduan ikusi beharko dugu nola bukatzen den, eta badakizue, betiko moduan eta legeak ala dionez, kupo minimo bat bete behar dute euskarazko eskaintzarekin, eta Gaztelu plazan hori izango ditugu besteak beste Merina Gris eta ETS taldeak. Horrekin ere geratuko gara,
Ikusteke gainera, azkenan udal gobernua eskuinak galtzen baldin badu, itxura guztien arabera ala izan beharko lukeela, ea gobernu berriak aurrerakoiagoa izango dena, zalantzari gabe ez da zaila, izango ote duen tarterik zerbait eguneratzeko, egokitzeko, eta UPN-ren agintaldian aurretik festa kantolatzen bazetozen modu hori, nola baitea kaso aldatu edo desegituratu nahi izan duten horretan, ea zer nolako Sanferminak helduko zaizkigun. Iruñe, uztailaren 6an gurekin egongo zara tarte batez, ez? Tartetxo bat egingo diguzu. Bertara gerturatuko garelako diot. Perfecto. Erki, bukatzaldera. Iruñe, gaurko tartetxoa ez dugu bukatuko ez da, hainbatetan aipatuta. Egia da, nafarrak ez zarete aspertzen, ez zarete aspertzekoak, ez baldin bada gauza bat bestea da, eskailera ez baldin bada, erraldoien kale jira. Tira, larunbat honetan, sorionekuak, ekimena, mobilizazioa, koreografia, abestia, zer da, zuen nola egiten duzu, poltsikoak ere ematen aldu, alako hainbesteko sozializazioari eutxi alizateko, edo autogestionatua da guztia. Nun dago sekretua, kontatuko diguzu? Nik uste dut badagoela hemen hainbat alorretan autogestiorako espazio dezente eta elkarlanerako ere. Eta nik uste dut hori dela garrantzitu eta hori dela sorionekoak ekimenaren oinarria eta muina, ez? Eta, bueno, aspaldidanik ja aipatu izan zuten eta aurkeztu zen sorionekoak ekimena ekainaren 10ean Iruñera etortzea eta hori ikusi ditugu sare sozialetan abestia, bideoklipa, dantza, argazkiak, muralak, denetarik. Eta, bueno, azkenean badugu hemen egitaragua, nik hemen aurrean daukat. Eta badaukagu egun osoko ekimena, ez? Hasita 11etan aurrendako tailerrak, aurpegiak margotzekoak, puzgarriak, erraldoiak, ze claro, obviamente erraldoiak ezin dira falta. Gero dantzak eta bueno, hori guztia izango da Takoneran, bosquetillo deitzen den espazio batean oso polita, Takonera parkea, Iruñeko parketako politena. Eta gero Laba espazioan Gaztelu plazan adibidez DJ-a Bermutarekin batera, DJ Bermuta jartzen du. Eta hori, egongo da denetarik. Kantuz eta bazkari herrikoia, nahi duenak, pues, badu sare sozialetan bilatzea, ze WhatsApp batetan apuntatu behar zara, eta hori, eta bukatzeko ja garrantzitsuenak 5:00 larunbatean, 5:00 Antoniuti parketik mobilizazio herritarra. Nola ez izan zorioneko halako ekimenetan parte hartzeko, beharra horrela sentituta. Aizue, badakizue, Iruñek aipatu izuen bezalaxe, larunbat honetan euskaraz bizitzeko, urratsa eman ahal izateko, egia da, zorionekuren aurkikuntzak Nafarroan aro berri bat zabaldu duela, esan genezake, baina aro berri hori esan genezake irudia zaratago joan ahal izateko, urratsak eta erabaki zehatzak hartu ahal izateko, oraindik ere egiteko asko dagoela Nafarroan, eta zenolako erronka duten nafarrek euskaraz bizitzen segitzeko eta aukera hori nafar guztiei zabaltzeko. Iruña Astitz, Nafarroako erregina 5.0, nola esan, The Queen, gaur geuran izateagatik mila esker, musu handi bat, eta datorren astean gai antzerakoak izango ditugu, baina ziur zer esana emango digutenak ez daukago zalantzarik. Hori da, eta gogoratu, denak larun batean Iruñera, ze gogoratu, ze arraroa zorionik gabe Nafarroan.